Hementxe dituzue. Lau pilotariak eta lehenbiziko sakean orentzatote. Ez du presarik, epaia emateko presarik txapak. Honek ere nahi du protagonismoa. Gorri izango dela dirudi. Gorri. Buruz buruko txapeldunak emango dio hasiera aurtengo binakako final nagusiari. Aritz Iraolak bidalitakoa. Futbolarientzat Championsaren finala handia den bezala, pilotarientzat binakako finala handia izaten da. Ea final bikain bat ikusteko aukera dugun eta ez den iazkoa bezalakorik gertatzen. Aupa Oñatz eta Mikel. Andoni Badiola. Bengoetxeak aurkaria psikologikoki partidatik ateratzen ondo daki bai, aurretik ere erabili zuen trikimailu bera. Aupa Beñat. Davidek, aupa Oñatz eta Mikel. Partidu zaila izan arren aukerak badituzue, animo mutilak. Aukeratu duten gustuko pilota. Korrien hiru pilotetatik batekin ziren kexu bereziki. Urdinak, bueno, urdinak nagusiki. Bengoetxea, hortxe duzue txapa. Kortuta, era bat izan nahi ez da alere. Aste arda finala. Esan dizuegu dirua trabesak, apustuak, parioak oso oso nabarmen direla. Benetako dirua 140 behintzat bai. Azpikoa. Eta izetako Joseren mezua urra dezazuela eztarria finalaren emankizunean seinale ona izango duk eta onena girabaz dezala. Halaxe bedi, hasi da partida jaun andreok. Eraman Larunbe, Girribarriaren aukera, ezkerbolea, Jaso Bengoetxeak eta txokora, Ikerrek atzera. Mikel. Atzera Ikerre. Ongi Iker. Eta Beñatek. Gaizkiotako pilota txapapera, bat eta huts, urdin. Eta saskira jo dute urdinek. Bueno, lau kuadroko botea egiten duen pilota, beste bietako bat izango du, Josean? Bai, hau pelota fuertea, bai, baina ez zatak gehiikoa irutu. Ez zaitez gehiikoa, jo, pelota eharra irutu zatak. Asiera ontan, jo... Ba, gigaskotan behotu eta zehatzetio, bizitio eta itusitzetio, baina hasieran bintza pelota ona egitu zatare. Exigentea, indarrekoa. Ba, eman beharrekoa. Baina gehiagoa da itusi ez behintzat. Bero, batzuetan... Larrua zala... Hasieran ginkorrarekin egoten da... Iztira ura galtzen duenean, segoa joaten zaionean eta goma berotzean itxusitu ere egiten dira. Zenbait alditan, ea gaur alakorik ezten. Bengoetxearen lehenbiziko sakea. Eraman Beñate.
eskuinka da, ederra barun be. Mozantzen. Mozantzen geratu zaio eta atzelariek galdutako pilota bana badute. Ba, ea lata duziz ere, hor posture zaldatu eta eraman beharreko baek. Ui, bentutan azkarra hori bilizkio. Nagi xamarri bili da bai. Zu behar bezala erreakzionatu. Irribarria. Atzera ikerrek. Ikain larun be. Rezusta. Sota manoa ikerrek. Hortzi terdira, oso ongi larun behar. Beina, segetxetik. Bengo etxea sartu da. Gozaka itzasi da. Bai, gozaka itzasi da. Tentsioa, garbiak. Oraindik, izerditzen hasi gabe. Kiutzi du bengo etxea. Izan duen lehenbiziko aukeran, Beñatek ez dio kendu, ez dio pilota horri alturarik eman. Bea, ateatzea erabakia, pelota. Eta gorrien... Ez, beana, beana, beana. Horrenak idu izan dit, bea, izan dit, Beñatze. Azkenean, eurena. Bueno, ez zai, txarra iruditu izango, gorri egatera duten lehenbiziko hori. Zalantza egin baldin badute. Eta luze leitzarrak. Eraman Beñate. Ez zuen batxarra. Ba, batez egon azala, eh? Hori baleko bai zanda. Beñat, gozakaitz. Narmarra bai, baina. Uste bai ez, barruan izan dara. Neuri ere, barruan iruditu zen. Jaso ikerrek. Bengo etxea, txokoan arroxa marrutzi du iritsi eginda iker eta pasa. Eta gorri da dintzen batez, orain arte, eh? Orain arte baterez, Beñat zazpitik aurrera ez dagi pasatu den. Sotamanoa ikerre. Baitxe. Eta dio galanta. Ikera gari, Sotamanoa. Bederatzi terdi amarreraino. Eta gero ongi joan da pilotaren bila, baina gehiegi gurutzatu du. Hiru eta bat urdin. Eta emozioa izateko horixe behar izaten dute finalek. Favoritoak atzetik astea. Edo ustezko galtzaileak. Gehienek galtzaile ikusten dituztenak aurreratzea. Hori gertatu da. Hasi besterik ez da egin baina. Sakeak hiru erreferak bat. Oztu bengo etxeak. Era manikerrek, larri zen. Eskun Sotamanoa orain gozatu gabea, baina bihurri. Eraman, baina gora joan zaio Mikeli. Era gaiztotu zaio, eh? Ez di gozatu Sotamanoz eta hortxe frontiz erdin oso baku, bizi, ezkerpa eta esatu zaio gara bat. Pilotaka da, bizia, zitala, gaiztoa. Eta hor duzue, Iker Irribarriaren Aitona Manuel, besteak beste. Etxeak sartzerik ez eta galdako zarrari zeharo pozoitu zaio. Atera du ikerre. Eta larun bek pilota garbi-garria galdu du. Daukan ezkerraren zat, sake oberik nekez. Ez oso luzea,
Ezker Ormaio eta garbi irten dakoa. Luze, Sotamanoz, erantzun aparta. Beña. Gozatu gabe Alarumbe. Ongi atera du. Ezkerrek hormatik eta bederatzi jarri. Rezusta, bostetik. Eman dio, orain txasi da pixka bat, libratzen. Eta ez zinitzan dio eutxi atzelari bizkaitarra. Lehen biziko aldiz, orain txe aurretik favoritoa. Mikelen mezua, txioa, oinatzena, lotxagarria, berriz ere gezurrak esaten pilotei buruz, Mourinho ematen du. Oraindik pilota denak ez dituzte atera. Eta zainik saskian geratzen diren horien artean izango den gehiegizkorik. Baina oraindik behintzat ezin dugu ez errepaitu. Ikusi ditugunak bai, eta ikusitakoetan ez zein niri iruditu ez gehiegizkorik eta ez motelegerik. Biladoa, Irribarria, ezkerbolea. Txokora, oinatze, gederki, bertan utzi du. Ikerrek ere, eskuinez, gola! Oso aurrean zen, eta pixka bat arrotu eta gurutzatu duenean, ezker orman gora joan zaio, eta emozioa ikeragarria dago, baina jokoari dagokionez, hasiera oso kaskarra. Eh? Orain arte, bai, bi aurrelari gobeto. Bi atzelarik horra aurreko tanto ondo gozatuik, rezustake, baina gozak haitz eta bi bina galdu izkie. Eta aurrela berriz, Irribarria partidu sartuta ikusten dit da ondo, hori berea, egun honditan berea manitik, eh? Eta gaur oso hasiek. Gainera asko lagunduz, Sotamanoz eta hor asko gozatuz. Eta hori atze ikusten dek, horrek arrisku esortzen dit beti eta horrek ingo ula pelotan. Onda hasiera ona, bi aurrelarina, da atzelari dudekin. Erratu ustak bi galdutako. Larun bekiru. Bengoetxea. Oizara, erra gantxoa. Nola markatu duen. Txaparen gain gainean. Oso polita. Gaiztoa zeo, gaiztoa zeo goñatz. Azio aur oitendik. Sakea luze. Zerantzun egon dio meniatu. Horrein dutan bai. Zazpira. Eta Mikeli txapara joan zaio ez dut bat ere eroso ikusten. Mikeli ikusten dit hor pixka bat zea. Aki. Final handie eta hasi erontan bintzat. Tensioon, lotuta, mogatzen. Eta iritsi zaizkigun mezuen artean. Bat orain txebertan Kaliforniatik jasoa. Jon Bidartek bidalia, goraintziak Bakersfieldik. Eta argazki bat ere bai, eta bertan telebistan gaurko finala ageri da. Besarkada estu bana. Kaliforniako adiskide hori ere. Beñati baztertu egin zaio, eraman Ormabiko oinatzek. Eta ez du jasotzerik izan. Ikerrek, pilotaka da gutxiko finala doa, lauro gehieta marresterik ez, amaika tanto jokatu eta gero. Eta orain arte honena Bengoetxea.
pilota aldatu egin nahi dute. Baina aurkira etorri bitartean ez dugu eten aldirik egingo. Leitzarraren sakea. Pasatzen utzi dio Urribarriak. Arazorik ez, zeinate, kendu gainera. Irribarria, ez da sartu. Atzera Beñate. Eta Beñatek gutxixiago galdu du, baina nagusitu ez da egin. Atzera Irribarria. Ederatzi partida. Eta Larunberi eman beharraren eman beharrez. Tato eharra, ba, tato eharra jokatu dugu baino errez egin galtzen aile. Eta ia daumeko seinago mos galdutako eta ikaragarri dek. Eta ala ehortzerek, ala ehortzerek. Ioldik bidalitako mezua, Mexikotik osintxuarrak, Bizkaiko lurretan Gipuzkoarrak nagusi, mila esker. Iri eskerrak Ioldi. Bat eta utzi irabazten hasi dira urdinak, bana, iru eta bat urdinak aurretik, iruna, launa, bosna, orain seina eta sakea, Irribarriaren zat. Eta hor, Ariz Elustondo, txuri urdina, Realeko jokalaria, Irribarriaren lehen guzua. Atera usakea, Ikerrek ez zuen erraza, baina Oñatzek erak erantzun dio, atzera Ikerrek eman dio galanta. Zazpien bote, amarretik, eutxin Larunbe. Baina, konti serdian joa, baina zortzira, eutxin Larunbe. Ezkerkala bizia Beñate. Eraman Larunbe. Osatu gabea behartu du Irribarria, baina oso ongi iker. Beharki, antzu eman eta atzeraka etorri eta gurutzatu. Esku ustez motelarekin kendu. Eta orain berak eman. Eutsi Larunbe. Baina este sotamano bat. Bederatzi terditik, ongi Larunbe. Gozatu gabea, baina angulua jodiek eta txokoa nahizin, baina angulua jodunen zabaleateak eta azkar gaina, oso azkar. Eta Oñatzi txoko bidean harrapatu dita zeinik iztik izan. Irribarriaren sakea. Eraman. Ezker bolea txokora luze. Jaso. Horrek ere ezker horna jodu eta zabalera. Ongi bildu du Larunbe. Rezusta. Ezkerka da indartsua benetan. Eraman Mikelek. Gantxoa ez dio abiadurarik eman. Ormabikoa. Iritsi eta txapa gainean. Bien tartera. Zeinek joko du.
Beñatek eskuinez, Larunbe. Indartsu Beñat, barruan da. Zabaleko arrastoaren gainetik, eraman olabait. Atzera Ikerrek. Beste sotamano bat, erabat gozatu gabea. Kiluik ez idorri. Hortik, seiterri dira duan pilotari egindako keinuak ez du asko balio. Baina pelota, zehau, bihurri hu, baina alture eman anun jarri hu, Eraman Beñatek. Oinaz, buruz gain pasatzeko alegina, ezker boleaz, Jaso Bergararrak. Keinu, hori bai, hori keinu ona. Atzera Larunbek, ezker boleaz, Eraman Beñatek. Oinaz. Txokoan, harrapatu eta altxa, Ikerre, gongi. Ezkerka da ederra Larunbek. Horrere sartu eginda eta oso luze, sotamanoz orain, sotamanoz Ikerrere gozatu gabea leku txarrera, ongi Larunbe. Gantxoa ongi bihurritua, Jaso Oñatze, Iker, atzera, oso atzera, boleaz, ezin. Orain arteko tantori piloteatuena izan da. Eta honena ere bai. Eta honena ere bai. Berrogeita bat pilotaka da, denera 166. Partidan bigarren aldiz, bitanturen aldea. Lehenbizi 3-1. Urdina gaurretik izan ditugu, orain 8-6 gorriak. Eta tanto urdinentzat izan da, baina Larunbek, nik uste, jokatu duen tantorik onena, hausei jokatu duela. Etenaldi eskatu dute urdinek, iragarkiak. Zortzi eta sei aurretik Irribarria eta Rezusta favoritoak, baina bete-beteko partida. Gariko itzen mezua, Barsobiatik aitasemeak finala ikusten, haupa Oñatz. Munduko hainbat bazterretatik, pilotazaleak finala hundioni behira. Eta behira pilota arrastako joaten dela dirudienean nola joaten den. Atera du Ikerrek. Jaso Larunbek. Ezkerka da indartsua Beñatek. Mikel. Erki. Oso erki. Zazpitik Beñat. Bengoetxea sartu da. Luze indartsu. Jaso Ikerrek aurreratu egin da Oñatz, baina sotamano sartu beharra izan du, ezker boleaz Beñat, ongi. Rezusta. Gaizki jotakoa. Gaizki jotakoa gainean, Irribarriak altxa eta kendu. Horren Iker bera sartu da sotamanoz. Bengoetxeak luze, Beñatek oraingoa bai, bikain gozatu du. Amarreraino. Jaso Larunbek. Txokora Irribarriak, Igerri eta Ormabikoa. Txapara joan zaio Bengoetxeari. Hilero bizi egindako jokaldia. Eharkindakoa. Arrapatu duenean gainera ia Irribarria salduta zegoen. Oso ongi eman dio efektua. Doktore egindu baina txapara joan zaio. Orain arteko alderik haundiena. Euntze txantrearen mezua. Binakako finala, korrika, lana, denetarako denbora ateratzen, ez aiz edo zein. Otsokik dio, Hendaiako trompetista falta dela. Atzeren aldia girotzeko, ez zenura kamutsa ez. Larunbe, ematera joan da, eman ere egin dio, baina kontroli gabe. Zuloa gero eta hundiagoa, 10-6, hasieran ere galtzaile ikusi dugu Mikel. Ongi berotuta eta partidan sartuta, zentratuta irtetea zuen helburu berak. Finalaren atariko adierazpenetan esan digunez, baina ez da ongi sartu finalean.
Jaltzaile konfiantzari gabe. Bengoetxea ez zuen hori sartzeko pilota. Amaika eta sei. Erdilanetan aldea undia. Bost anturen aldea eta zuloa gero eta undia gainera bost hauek jarraian egin dituz. Bost ez, sei egin dituzte jarraian, sei eta bost aurretik joan baitira urdinak. Eunda lauro gehita bederatzi pilotaka da. Partidak oraintxe hogeita lau minutu. Oier Larrañagak Aizarna Zabalgo Uztarri tabernatik final handi batez gozatzen Aupa Oñaz eta Iñaki Zubimendik patioak neurtzen dituzte gaur egun txirrindularien potentzia neurtzeko zenbat batio ote dute gorriek beren besoetan Jeseus bada hor indarra bai ez gorrien eta makarrik baina bai bikoterik indaurtzuena hauek osatzen dute Keinu Azera Beñatek frontis erdian jo eta ongi atzeratu eutsi Larunbek. Ezkerbolea luze Azera Mikelek. Gozatu gabea. Oñaz, moztu. Erraza. Eta horrein honetan pilota erraza galdu du. Oai, atze partiu serio eta defensa guzko da juen, Iribarria, Eta asko laguntzen, sotaman eta rezustai. Eta partidu bikaina jokatzen. Irribarriak eta Oñatzek iruna dituzte eginak, bina galduak. Atzelariek berriz, Beñatek eginik ez du, baina galduak bi besterik ez. Honek ere kiliko lo xamar remandio hasiera partidari, baina zentratu da. Larunbek berriz, kiliko lo hasi eta kiliko lo jarraitzen du. Sei galdutako jada. Bilboko Bizkaia pilotalekutik gari atzaizkizue finala handia eskaintzen. Iazko binakako finala. Gaurko egunez jokatua izan zen ura ere. Apirilaren bederatzian une honetan ari ziren jokatzen. Aimar Olaitzola eta Urrutiko Etxea batetik. Martinez de Irujo eta Beñat Rezusta bestetik. Eta garaitzu honetan. Amaika eta amarrean hartu zuen min Irujok. Sakea oso luzeneko etxea. Ezkerra irea. Arazorik ez ikerrek. Ongi larun bezkerrez. Bengo etxea, sotamano. Hau pelota oso nahi dut izateako. Oñatzek eta bikote urri egatea ditun pelotak oso onak, Bai, eta ez aipa gu da inbesteko alderik. Alde hundiko gabeko gaina, alde hundiko gabeko. Batzu eta tibesteetara ez dago espero genuen alderik, ez? Nik espero nint gaur alde hundiko izango zala. Bengoetxea, atzera. Gozatzea, gozatzea. Zaba, eman dion. Zazpiti, gazea. Bila doa orain. Ezkerbolea txokora, igarri Bengoetxea. Erremate oso nahi zanda, baina zuzenean arasi joan baita lehitzarra. Hau, gora. Eta horrere ematera joan denean. Errezegi gauzen aidek, Larunbek, gaur konta. Estebanek bidali digu mezua. Kaixoi, gaur busti beharko duzue. Nunbait ezkaitik, guztizale ikusten Estebanek edo etzegi, apa, pilotari buruzko zuen iritzia nahi dugula alegia. Por cierto, kameren kokapena kategorikoa, azte irudiak bizkaikoak, besarkadak, besarkada hiri ere Esteban, ba, bueno, aipatu berri diagu, eta niri bai batzuenak eta bai besteenak, pilotak neurrien barrukoak iruditzen zaizkidak, eta jokatzeko oso onak. Gure iritzia hori duk, Esteban, amabi eta zazpi, iragarkietaragoaz.
Amabi eta zazpi irribarria eta rezusta aurretik. Txapela irabazteko finalean sartu beharra dago. Baina finalera bitarte bigoterik onena izateak ez du txapelik ematen. Finalean nagusitu beharra dago, orain arte ez dago zalantzarik. Eta gaurkoa galduta ere, oroar, kontutan hartuta bigoterik onena. Zalantzarik gabe irribarriak eta rezustako sartutakoa izan da. Amazazpitik amabost irabazita. Pentsa. Baina gaurkoa irabazi behar da txapeldun izateko. Irribarriaren bolea eutsi Bengoetxeak. Atzera Beñate. Erki atera du barruan egin du botea. Ezkerraz jartzeko demora eman dio eta ongi Beñat. Larunbe. Nola gozatzen, eh? Atzeraka etorrita. Atzeraka etorrita. Atzeraka etorrita. Hain erraza aprotxatuta. Rutia. Kanpora joan zaio. Gantxoa. Bi baditu. Eskuan ongi sartutakoak. Eta ongi urutzatuak, baina gehiagitxo. Eta hau ere irribarria duzue. Hau ere aramarra. Eta hau ere pilotaria. Ikerren anaia. Hortxe duzue. Kanpora joan zaio. Lehen biziko olera. Zortzi eta mabi. Ez dute dozei modu zamore emango Bengoetxeak eta Larunbek. Ez galdea, lautanto, lautanto aldea. Zan ere, de Larunbek orain arte ikusi du alde hortati hauziala partidu eta eman ditu erreztasunekin. Ez dala, alde haundie. Usuneren... Usueren, mezu abarka, usuerena. Aupa Iker eta Beña, txapela Arama eta Bergarara. Orain arteko pilotak nundira biziak, ez da itzakiarik behar. Jokatu eta irabazi daizi. Oinaz Bengoetxea, txokotik doa sake ateratzera. Ea, jokoan hastea lortzen duen. Txokotik txokora motz-motzean, gaizto. Eta tanto, lehen bizikoa lortu du. Gaizto ateratakoa. Hor, kokapen aldatzearekin bakarrik ere... Ja, tensio garri bi. Beste tensio bat, ja, kokapena aldatu egiten da norberaren ere, eta non jarri behar du, nora atera behar du. Zabalera giezan nahiz jarri. Ezkerrak beti zabalerago egon behar izaten du. Eta honek, are gehiago, zabaleratzen ditu. Zalantza jarri hazi behitzat. Orain txokoa, baina luze... Pasa, luzegia. Luzegia, lehen ere... Ia-ian ibili da. Zaztiko arrastutik oso gertu izan du, sake bat behintzat. Garbi balekoa izan dena, baina... Ikusten da, sakez ere arriskatzera etorri dela. Eta hau luzegia. Sakeak amairu, errestoak bederatzi. Irribarria. Sotamano zerantzun dio, oinatze gatzera ikera. Oinatzea getorri altude, no da pasa. Eskuinez. Eutsi Larunbe. Txokoan izkorka garri utzitakoa bigarnean. Erki utzitakoa izan da, inda utzidu. Amar eta mairu. Benetan eder. Eta... Zeinen ederki eskaini digun irudia
txokoan txapapean jarrita daukagun kamerak eta baita Zabaleko honek ere. Ez da noski dudakoa izan, gero Irribarriak berak jodu. Bueltan. Oinatzen sakea, luze berriz ere, baina ez hain bestea. Gaizto, erama meñatek, bila doa leitzarra, gantxoa ongi batzatua, erki gurutzatua, amaika eta mairu, asko jokatzen ari da, oinat. Final asko jokatu ditu, hiru txapel baditu, espezialitate banatan, ez ditu final denak ona jokatu izan, bakarrenak oso kaskarra ere bai, Olaizolaen aurka lauterdian jogatutako bat, esate baterako, eta bi eta bost galdu zuen, eta Aimar oso ongi, baina bera oso eskaz aritu zen, baina honek askotan ematen du berea, beti ematen duen igeztago, baina honek askotan. Eta hortxe dira, bitantora! Luze, erdi-erdikoa, ongi baina. Eskuin kadapolitan larunde. Kontrakantza daño etorri behar orain. Ongi bildu. Rezusta. Erra. Erra, pelota gara. Erra, malarun behar. Erra, erra, erra. Irribarriak txokoan luze, horrere, igarri, bengo etxeak. Ezkerka da bizia bainatek. Rolte xerrian jota. Eutxi, larun behar, oso ongi. Oñaz, atzera! Peñat, zazkiren jo ezkerrez, Irribarria sartu Irrikaz, hor sartu da. Bengoetxea, ongi. Mikel, ona eskuinta da! Joduen honen abai! Eraman Beñatek, bila doa, pasatzen utzi behar izan dio, bien tartera ongi. Beñatek gozatu gabea, txokora oinatzek, igarri ikerrek eta atzera, ezkerra irez larun be. Eraman olabait, Iker. Jartzea koste egin zaio. Tanto pikaino jokatzen ari larun bela, guain kontan. Rezusta, ezkerka da ona. Motzantzak edituek, gala ondo moldatuek. Hau du, gorain arteko pilotari motelena, Josean. Zaltzak iruditzen. Baina egoki, Bai, baina hau ere, hau ere pilota. Txapelketa onda izan ditu, pelota baka asko zen bako. Bai, izan dira, bai. Dezentez, motelagoa. Larunbek eskuin sotamano, deraman. Mikel, eusten ari da galdakoztarra, eta horrein eman gainera. Ikain Beñat, eutxi eta kendu. Eraman, Larunbe. Orain arteko tantori piloteatuena, berrogei tamar pilotaka da, eta asko balio duenek, bila doa Iker. Ezker bolea. Pintze bilek ira bat. Ezkergatxoa... Hailen bi kanpora joan zaizkiok eta... Moztu Ikerrek, biurritu gabe, atzera oinatze, ongi! Ergaizki, pasa... Atzera Larunbe, gerra pilotaka da! Eta... Ezin altxa rezusta! Gau egindako zatzen batu beharrekoa da! Oso tantona jokatuta gero... Azkenengo pilotaka da hori ere benetan bikaina izan da. Etenaldia gorriek eskatu dute orain, iragarkietaragoaz. Amabi eta amairu. Aspaldiko partez, partida berdintzeko aukera. Urdinek, bana, iruna, launa, bosna eta seine joan dira.
Gero alde handiarekin ere ibili dira. Bost kanturen aldearekin ere, bai bi aldiz. Amaika eta sei lan erdietan. Amari eta zazpi erosiago. Bengoetxe, orain erdi erditik. Zabalera, Sotamanoz Irribarriak bikain eutxe dio. Orain ezker Sotamanoa. Rezusta. Frontis erdian jota, baina gaizko ongi atera du larunbe. Gora egin du. Gora egin du galdakoztarrak. Haze zarpada eman dion, Beñate. Eutxi Mikele. Ongi iker. Dekore. Besagain. Oso ongi Mikel. Batzen, baina ondo bolatu dugu, eh? Gainean da. Atzera Irribarria. Ezkerrasku inegurrean aramarra. Eta orain honetan pilota garbia galdu du. Aspalditxoan bat ere galdu gabe zegoen, hau oso garbia izan da. Xauxarrek matximentatik familiaren konpainia finala ikusten, ea urdinek buelta ematen dioten. Eta Mexikotik lehen ere jaso dugu mezu bat. Oraingo hau Mexiko TF-tik Mikel Egiguren zesta puntista handiak bidalia. Mexiko TF-tik eskuminak Alejandro Ituarterekin finala ikusten. Besarkada bana. Eta Iñaki Lertxundik Oriotik urdinak helburua lortzen ari dira. Irribarria ez sartzea jokoan argi. Honetan sartu da. Sakeari Sotamanoz erantzun dio eskuinez, zurrengo pilotaka da ezker Sotamanoz dio du. Alduenetan sartu eta eman. Jo, bikote gorri jokerra ere bukatutako gutxituela. Eta Irribarriare defensan Sotamanoz ematen patiun sartuta. Atzen patu dira zire, baina aurren gutxi bukatu egitakio gainea. Sartzean eta gehi den boleak izartzen, bolea ez da tolukatzea asko zaila, goa ezkergatxuk imaino. Ezkergatxuk izaiatu behar ekolikik, horra aukera dure. Boleaz indarra ematen zaio, behar bada ondiagoa, Irribarriak. Baina, anguloak ez baitira, gantxoarekin bezala bilatzen, aprobetsatzen. Eta Bengoetxea gainera defensa hundiko mutila da eta beste zenbaiti baino zailagoa da horri bolea zera esatea. Sakea gorri. Amalau eta amabi Irribarria eta Rezusta irabazten Bengoetxea seigarrena eta larunberen aurka. Oina, eraman. Atzera ikerra. Kantxoa eta kanto. Ez dio abiadura hundirik eman. Baina gurutzatu dezente egin du. Eta oinatze galtxa bai baina bildu ez. Amabost eta amabi. Ona izan da. Ante ona izan da. Josu Atorrasagastik pilotekin etzago gaitzakiari gau giroa, hau festa Bilbokoa. Bez ondaiela laurei. Berandu iritsi da. Bilatuzko behar, ez dugu bilatu. Eraman larunbe, pilota zaila atera du, ezkerraz jarri da Iker. Atzera, denbora badu larunbek, baina ezin, pisu ondia zuen pilotak. Amasei eta amabi, alderik handiena bost tanturena izan da, horren bila doaz ondorengo tantonetan, favoritoak.
atera du aramarrak. Eraman. Oso ongi Mikel Aiz. Otamano Oñatzek. Raketxan arrabaien balekoa. Deina. Zelariak nor baino nor gehiago. Txokoan erti utzitakoa. Benetan bikaina, eh? Ha, ez hartzean guzti bilik edo. Hor duzu Kepa Peñagarikano. Pilota utatzailea azkenengo egun hauetan izango zuen kezkarik eta burua usterik. Finalaren atarian izandako polimikaren ondorioz. Baina orain arte behintzat intendentek eta hautatzaileak egindako lanak ez du aitzaki hori. Nola utzi duen, ez? Horagarria izan da. Totoria benetan. Amairu eta amasei, zazpi egindako ditu Bengoetxeak. Galdutakoak iru. Irribarriak egindakoak lau, galdutakoak iru. Eta tantotan Irribarriak izan dizkiek, pixkat iesabilek, errematatzeko garaien ikaraz, konfiantza galduta, o, atzen partidu irabazi nahi dik, eta atzen irabaztea gaur aukerak ematen nahi danik, eh, larunbe baino. Tanto hortan izan dizkiek pare eta aukera, oso nak, pelota bilatu eta uko zuloko pelotak, errematatzeko, Eta oike aprovechatu bai, partidu irabazteko, Aukera ona unen, oso ona unen, aurrelarik, hor arriskatu indiaik. Aukera oso unean, oso ona duenean gutxia arriskatu beharra baitago. Ala moduzkoetan, izaten da asko arriskatu beharra. Erdiko sakea. Beste aukera ikaragarri. Oinaz Bengoetxea erdira sakatzen ari da azkenengo bolada honetan eta ezkerrari erdi-erdira ateratakoak izaten dira askotan gaiztoenak, baina batez ere kolpeko pilotarientzat. Indarrean doazen pilotak erdira ateratakoak izaten dira txarrenak, ia denentzat, baina ezkerrentzat bereziki, baina indarrik ematen ez baldin bazaio zailtasuna txikiagoa da. Elkarrizketaren bat baldugu, lankideok. Bai, Xabier, baina irutzen bazaizu Kepa Peñagarikano, hautatzailea daukat ondoan, baina tanto hau ikusi eta hori Hemezortzi garreneko etenaldirik ez bada, baina izango dugu denbora. Pasatzen utzi dio Ikerrek. Atzera, Peñate. Hau, gora, Boiko Txapara bete-betean. Urrengo tantoaren bukaeran harrapatuko dugu, Peñagarikano, Elena, Hemezortzi eta Amairu, hirugarren aldiz, bost tanturen aldea, baina orain, txapelak lau tantura dituzte Irribarriak eta Rezustak. Azken etenaldia. Hemezortzi eta Amairu, Irribarria eta Rezus aurretik eta Kepa Peñagarikano pilatu hautatzailea Elena Azpeitia ondoan. Bai, alaxe da, Xabier, Kepa Peñagarikano arratsaldea. Bai, berdin. Finala jokatu aurretik ere lasai zinen, finala jokatzen ari direla ere bai. Bai, esan partio gorra dia jogatzen da, bueno, momentuz gorria aurretik guazte, baina, bueno, partio honetan, bueno, pelota kontuan bizka, ba, momentuz behintzat guztua ikusi duten pelota egin. Ez da edo hondikan pelota danain joatu duten, baina oin arte ikusi duten behintzat guztua eta lasai. Irutzen zaizu beste behin aurreko zalapartak, nola baita ere, bueno, gerra psikologiko horren barruan, ez, kokatu beharko litzatekela. Ba, horrek bau eragina, azkenen taktika desberdina dira, eta bueno, oinaz Bengoetxea veteranoa da, eta badaki finaletan gauza asko, influentzia handia daukatela gauza asko, eta bueno, bere estrategia eta taktika egiko ditu. Eta bueno, hondik ez da partidu gaitu, hondik agian hondik oinatzi bat arrazuien barako zaio, pelota bizia duelako, baina bueno, ez dakit, momentu mintzat ikustu lehen ikustu no, eta bueno, azkenen, egitea azkenen partidu ikusten da. Eskerrik asko Kepa. Bala, zuri.
Bederatzi terditik eraman Larunbek. Oraingoz behintza lasei egoteko moduan da Kepa Piñegarik gano. Egingo dugu azken analisi bat. Partida bukatzean. Bengoetxea, txokoan utzi du, oraingoan arrotxeago, pasatzerakoan arazoan izan ditu. Ikerrek, gero Mikelek pilota garbia galdu du. Emeretzi eta amairu, lehenbiziko aldiz, seitan turen aldea. Josean etxera oinez bueltatzeko moduan izango dela dirudi. Kotxerik ez duen nahi jokatuko, Josean. Ez. Josean, lasai bueltatuko da etxera. Baina final hobea espero genuen. Mailari dagokionez, Josean. Ezkaitu gari. Ez, partidu hona izaten ez dekai. Partidu hausiek hemen Larunbeke atzeko kuadrotan zulo hundi erakutsi nolako gauzko partidu. Oinatz, partidu oso nago batzen ari dek, eta arrisku ikera gari erakusten, eta aukera unen bakutzen bilitzen. Irribarria berdiz ikusten dit, partidu sartu da hasieratik, defensan da sotaman hon da asko laguntzen da lan hona iken, baina gio errematatzeko garaien ikaraz, pelota hon askuntzi pasatzen, da gaur partidu aurreateako ie Larunbek asko galdu dutulako. Gaien zen horako partu dute baten finaletan pelota egiten bilekun da sartu indarrezen. Eta arrazuzta berez asierako tatuetan gozakaiz da asiek, pixka bat, da pixka kostatzen partu dut sartzea, baina gero ondo jokatzen nahi dut. Otso piren mezua. Vidal futbol entrenatzailearen esaldia da. Estrategia pobreen ogia da. Zain dute urdinek buelta emateko. Gero eta zailago, zago zalantzari. Nalakoak eta handiagoak ere ikusi izan ditugu, baina oso zain dute. Hemen duzu beste irribarria bat, Ikerren aita. Atera usakea, Aramarrak. Eraman Larunbe. Seiter ditu, Igarki. Zerboetxeak, zazpiter dira. Dinat. Gorrien pilota du, baina Osta behartzei egon egin erre botea sartzea gozean. Ba, bote hartzenik frontis asko aprobetsatzen egin, da hemen atzeko kuadrotan botea egin egin arrotzen, baina gaien zen zadak pelota fuerte ditu, indar zu, baina zadak gintzen gehi ediko eta itxusik ez. Atzera bainate. Ezkerka da ona. Beste bat ere galdu du. Ostegunean urdinek esan zuten pixka bat arrotu orduko errebotean sartzen zela. Apezetxeak berriz asteko intendenteak esan zuen, bai, euren pilota jotzen zutenean frontiz erdian jotzen zuen eta besoa libratu gabe eta gureari dena ematen zion. Bueno, ba, orain ja esateko moduan gara, 21 eta 13an Kepa Peñagarik gano, lasei egoteko moduan naiz, txapelketa osoan bezala. Bizpairu partida kenduta, baina txapelketa osoan bezala, hainbeste partida jokatuta, hainbeste jardunaldi ez du garritzeko, bakarren batean gehiegi eta gutxiegi izan da, baina lasei egoteko moduan da, Kepa egindako lanagatik, zorionak. Beina Rezusta, tanto bakar batera, Beinatek, txapela, iaz,
Jori gaitzak eragotzi ziren azken tantora arte borrokatzen jarraitu alizatea hiru jorietariei. Aurten esku-eskuan dutela ematen du Ikerrek eta biek. Larunbe. Beñat. Sotamanoa. Bengoetxeak. Sotamanoa Ikerre. Honena hobea. Zortzi terditik. Geutxi Larunbe. Biladoa Iker. Txokoan utzi du. Eraman aukera ona. Eta den alde zeukala Bengoetxea lurrean. Eta Larunbe. Urrundik lasterka zetorrela. Txapapera joan zaio ezker bolea. Indarrean baino gurutzatzen saiatzeko hobea zela begitan du zait. Hortxe uzue hemen ezker ormaio eta eramateko moduan irten zaio oinatzi, alere zaila zen, eh? Gantxo zer erraziz, gar boleaz asko hemen saiatu e baino boleaz. Begira, nondik datorren hor Larunbe. Begira. Hor bolea pixka bat, ezkerra irez, pixka bat gurutzatu izan badu. Asko zer errazago. Tanto zuen, baina. Amalau eta hogeita bat, beste zortzi egin behar. Falta zaien tantua hogeite maldima dute. Gorriek. Aspaldiko partez. Bikote Gipuzkoar bat izango da. Txapeldun, Unanue eta Errastiren lekukoa hartuko lukete. Irribarriak eta Rezustak. Rezustarentzat bigarren finalean lehen txapela litzateke eta Irribarriarentzat bigarren txapelketan binakako lehen finalean lehen txapela. Eta adi, historia pilotaren historia luzean Irribarria da txapela jantzi duen pilotaririk gazteena. Eta binakako hau irabaziko balu, binaka ere bera litzateke txapeldunik gazteena. Alegia, hasi besterik ez da egin eta jada historiaren liburuan urrezko orrialdea gidazten ari da mutiko hau, baina hogeita bigarren abear horretarako. Bengoetxeak txokora, hor da baina. Ez du gozatu. Eutsi Larunbek. Indartxu goinazek. Eutsi Ikerrek. Aztertutako pilota eraman, zaio sartzeko moduan irten Leitzarrari. Txokoan, harrapatu eta pasta Ikerrek. Zabal-zabaletik Mikel. Ezker sotamanoa Ikerrek. Oinaz. Irribarria bere lekutik atera nahirik. Deseroso sentierazi nahirik. Larunbe. Gainean da, eraman Ikerrek, zabalera, Jaso Beñatek nolabait, Ormabikoa bertan da Bergararra, atzera, Larunbe, bolea zeutxi, Iker, atzera, ez du gaur arreboterik izango. Txartzat eman dute, bukatu da Jaun Andreok, 2017. urteko, binakako txapeldun. Iker Irribarria eta Beñat Rezusta behon daiela. Txapelketan bikoterik onena. Eurena izan da inolako zalantzari gabe. Besteekiko alde handiarekin. Finalean ez dute hain partida biribila jokatu. Baina merezitako txapelak eramango dituzte Aramara eta Bergarara, Gipuzkoara. Lagunen besarkada. Buruz buruko eta binakako txapeldunarentzat. Pozik da. Pozik denez Iker. Ezagundu bisaian, ezagundu begitartean. Pozik Beñat ere, hau ere lagunez inguratuta. Eta hau pilota hau goian izan alda. Bai, atzeko epaileak arrazoi. Nik ez dut aingarbi ikusi zuzenean. Baina errepikapenak ez du zalantza izpirik ere uzten. Atzeko epaileak arrazoi eta aurrekoak berak ez du ikusi, baina atzekoari jaramon egin dio. Beraz, erabaki zuzen hartu dute bien artean. Eta hor da,
historian izan den, pilotaren historia luzean izan den, buruz buruko txapeldunik gazteena, eta pilotaren historia luzean izan den, binakako txapeldunik gazteena, Iker Irribarria. Aurrera, Elena. Iker Irribarria, zoriona. Eskerrik asko, Elena. Markak hausten, 20 urterekin historiako buruz buruko txapeldunik gazteena, eta binaka ere txapeldunik gazteena. Bueno, letzako importantena txapeldun egeala, bai buruz buru eta bai binaka, kostaz aio, sufritu deu, ez dut uste partiko ben hain deuni, baina bueno, lortuta eta oso pozik ez. Launa, bosna, seinare, joan zarete, gero bost kontoren aldea lortu duzue, baina amairu eta amabira horbildu dira, eta gero nik uste galdutakoetan egon dela bereziki alderik handiena, baina tira, hortxe jarraitu izan duzue lanean, eta azkenean, ba hori xe, 22 altza lortu duzue. Bai, hor nik uste, hasieran ba, hainbeste ikamika pelota egin, da bakoitza beste pelota egin dituzula tanto, ez? Guk ateatzen genuen gure pelota, haiek ikizuen, gio haiek ateatzen zuen pelota guk ikizuen nun tantoa, eta bueno, oso partiu raro izan da, ez? Eta kada igabekoa, baina bueno, azkenen, buelta asko eman dizkeu, atze asko kargatu dugu hasiera parten, nik uste, larun bega ikera errezko partidu indula, baina azkenen kosta egin zaio, ez? Guk segin dugu lanen, hor aurren oinatzek, ba, bueno, nik gaur ez da gizekan datorria, baina harrigarria da, ez? Dejada guztik, ba, txapan ondoen, ez da gizek, ba, dutxin ditu, baina, bueno, bi behatzak nik uste kontaule izkela, ez? Eta, bueno, hola jokatzen benen oso zaila, segin dugu atzea jotzen, lantzen, tanto, eta azkenen lortu dugu, ez? Nik uste gara bukaren, ba, bueno, Mikelek pelota normala baino gehiago galdu itxula, eta eskerrak horri irazin dugu. Pilota exigenteak, eman beharrekoak, ez, Iker? Bai, pelota exigente, ez da, nik uste pelota bazoela, baina, bueno, azkenen ikusia, ez, hiru jotzaia handi gaude, eta ez da rebote izartu, osak, ez da egit, bakoitzak bere ikuspunte dauke, bakoitzak, zesatean, ez, zenbat buru, hainbat aburu, ba, bueno, azkenen, esaten, ez, gure ez dago importantena, ba, partio hona jokatu dula, eta txapela lortu dula. 19 urte geroago, berriz ere, bikote txapelduna, Gipuzkoan, Unanue eta Arrastiren lekuko hartuz? Ba, esaten nahi zitzaien, ez, ja. Ba, nula gara iragazteko eta ipaken usteko, baina gure lana bete deu, pozik, ba, Gipuzkoan, ba, pelota oso ondo ikolako, lan asko ikena idalako Gipuzkoan, da, segi dezau nola, eta, ber, ba, beste txapeldun asko ateratzen dira, ez? Elkarrekin ospatuko alduzu, eh? Ba, gaur ospatzeko egune da, hainbeste partiu, eta hainbeste aste batea ibili, eta nik uste gaur. Alkarrekin ospatzeko dala. Nora zazte, elkarrekin ospatzera? Bueno, bakit, esan ezkeo juningo zehala, Elena, grabatzea, ordu, ba, bueno, izkutun pasako dugu. Tira, hau xe, ba, ez usteko atena den bukatzeko Iker eskaintza berezik baldu gaurko txapelonek? Bai, bueno, azkenen, aurten urte txarra pasadeu, ba, familitarteko batzuk juntzaizkigu, eta oso gora izaten dago, eta, bueno, haientzako, gero beste besarka da hundioa bialin nahi otabeli, Ikera errizko pelotari bat jute zaigulako eta kostako alako, ez, abel bezalako pelotari eta pertsona bat etortzea, eta, bueno, animo asko baita joani, eta, bueno, saiatu eta pixkanaka, ba, mejoratzen ari denai, ez, bai, zubietai, eta, bueno, batez ere pelotaz disfrutatzen ez duen nahi, ez, bai, momentu honetan, lan asko egin nahi, eta, berre, ikuste ditugun kantxan, eta, bueno, besarka bat ari denantzako. Zorionak, Iker, eskerrik asko. Bale, Elena, eskerrik asko. Bai, eskaintza polita. Saiatuko gara, saiatuko gara, jakiten nola doazen. Nik uste ez zarela urruti izango. Eta ospakizun horien jarraipen egiten. Ez zara urruti izango. Bai, eskaintza polita, Iker Irribarriarena. Abel Barriola, badoa, azken partida geratzen zaizkio. Azkena maiatzaren 7an jokatuko du. Igandearekin Donostiako Atano 3. Eta badakigu era bat betea izango dela pilotalekua. Eta horrez gain, nin hartuta daudenak ere, kantxetatik kanpo lesioengatik daudenak ere gogoan izan ditu eurei eskainitakoa Irribarriaren binakako txapela du. Hiru txapeletik bi Irribarriak buruz burukoa eta binakakoa, eta 20 urte, Josean. Eta 20 urte asko, beste, beste txapel asko lortzeko. Lortzeko, bai, gaitasun ikaragarrizko mutile. Haze golpea, haze sasoia. Hemen dituzue.
Bergarako atzelaria. Pilotari ikaragarria, mutiko zaintzua, indartsua. Eta gaztea, baina aldi berean oso heldua. Eta Iker Irribarriarekin bikote handia osatu du. Lehendabizi txapeldun ordei emango dizkiete. Kopak, kopa handiak, tartean zen Lorea Bilbao. Bizkaiko kultura diputatua. Eta orain berriz irabazlei este kopa handi eder bana. Eta orain pilotaririk onenaren saria, txapelketako pilotaririk onenaren saria Beñat Rezustarentza. Biak ziren sailkapenaren gorenean, Bengoetxeak ere aukera txoren bat bazuen gaurko finalaren aurretik. Baina Beña Rezusta, txapelketako pilotaririk onena. Irribarria eta bien artean zegoen Beñati eman diote. Eta hemen dituzue Binakako txapeldun maila nagusian Iker Irribarria eta Beñat Rezusta. Biak ere mutil handiak, baina pilotarako gorputz egokikoak, ala handikoak. Eta gaitzeko txapelketa jokatu dute. Alimaleko jokoa erakutsi ere bai. Eta aurten partida asko dituzte elkarrekin jokatuak, baina datozen hilabeteetan elkarren aurka ere makina bai jokatu behar dute. Bai, ben, baki, enpresa, eta fizarra dut ikutsi zer, eta batzutan alde, eta beste aurka jokatu behar izatei. Askotan, tokatuko zaiek. Bi gaine erakutsi etxapelketan, bi alkarrekin da bain momentu dauke jogu jarrizkion bikote ikaragarri ala, eta gondun, bikote buskatu indar daula. Banandu beharra dagoela alegia. Hemen txeuzu ebilbo Bizkaiko kultura diputatua Bizkaitarra Galdakaoko pilotaria animatu nahirik. Xavier. Eta ordu Xavier Anduezak atzelari txapelduna. Beñat Rezusta. Txapelduna, txapela buruan duela, zoriona Beñat. Bai, eskerrik asko. Bueno, ia txapeli gabe joan zinen gaur txapela irabazita pozi gusto. Bai, duga gabe, ez? Aurrek urtekoa, bueno, penaz bai txapel gabe jutia eta junginen bezala jutia. Baina, bueno, urteetan burua lortuta eta oso pozi. Eta pelotaririk onenaren trofeoaren zurea. Bueno, hori oso ondo da, baina pentsatzen dute horren parte handi bat ikerrela ondu estalako dela, pelota mordo bat txarra kenduta, eta bueno, horretik posti, baina batez betxa pelatik, eta da hori xe, esan dutena txapelatik, batez begustera. Finala ez da ikusgarria izan, eh? Gusto faioak ondiela, eh? Hasieran batez be nervizioak eta bai, bebe igual pixka lotuta asinez, hasieran moidu ezin da, hanketatik eta batez be maritzen azkar moditzen, da bueno, uste dute hor batez behikerrek asko lagundu ez dela, bigarren partida neue solta binezela eta beto jatu dutela. Horre, uste dut amairu eta amabi, tantu bakarreko aldea egon dela erdi aldean, eh? Bai, Oñate, pixka sakien hasten hasi da, tanto sake bat sartu dozkuna, sake rematen bat, eta garturat egin duz, baina bueno, uste dute horrein buelta mote jakin duela eta bukarako parte neiko luzean ondo jatu duela. Baina txapelketako bikoterik onena izan zarete, zalantzarik gabe, orain arte zalantza gutxi zeon, baina bi partida bakarri galduta, haze txapelketa egin duzuen. Ba, uste dute guk txapelketa oso kompletu egin duela, ez? Bueno, gora eran batzu bai, bisetako bat igual okerro ebilean egunen bat, o generalean uste dut biso ondo jatu duela, oso ondo moldatu gara eta ez dutena kestan posaki. Pozik eta eskaintza berezirik? Ez, bueno, bat ez be ingurukuentzat, txekuentzat, kuarriakuentzat, neskiantzat, eta bueno, lehen be esan dut eta
Juanekin beneu da akordatzia, gaur urte bete pisu alkarrekin finala jokatuta, urten bera bageldi dago, eta bueno, neu bintza lortu eta berakin beneu da akordatzia. Eta ospatzeko uste dut, Ikerrek bere inguru aldera, Goierri aldera, Ordizia aldera eramango zaitula, ez? Bai, bueno, gauzia ospatzia esan, pisu alkarrekin ospatzean egin nuen, da bueno, gaurko moko baten nuen ez dut uste egitea importanik, eta hengoa bai ospatzeko denboria eta ondo ospatzeko. Zoriona berriro. Bale, eskerrik asko. Gipuzkoako Goierri iradoaz dela. Txapela ospatzera elkarrekin. Eta Xabier, oinaz bengotxe dut ondoa. Aurrera. Bueno, oinaz, lastima, behar bada gainera partidu ona, bikaina jokatu duzulako, eta, ba, tira, zein izan duzulako irabazi. Bueno, hola izaten da, ez? Egun berezi ezen, Mikelek biskoa da presionatu jokatu go, ez togoztatu gantxan, ni guztua ju naiz, baginekin partidu oso zai ez dela, eta, bueno, berak, asko jokatu be, serio jokatu be, eta behan ahal hori ba aurre atea du, eta behak irabazi du, eta mezita. Kanto bakarrera pare bat aldiz hurbildu zarete, baina gero hortxe, eta momentu batean gainera Mikelek gora egindu, baina gero berriz ere, hauek asko kargatu dutelako atzean edo, baina tira, azkenean galdutakoetan egon daldea. Ba, frontongo horra da, eta behak asko behartzen du atzelari, ez? Behai eustea oso zaila, eta bueno, bizpat nekatu inda Mikel, eta bueno, borrokatu indu behintzat, eta bueno, behak hobekio izan, hobekio jokatu du eta mezita irazi du, ez? Nik uste txapelketa guztin izan du diela hobenak eta mezita dauka txapela. Finalaren atarian materialak zalaparta handia sortu du, oinatz, ze irutu zaizu? Bueno, pilota bat bazen bote bastantea zeukena, baina, bueno, ez diot importantzi gehiago eman nahi, behak txapeldun di eta, bueno, gaur behak ospatzeko da, eta, bueno, finala ja bukatu da, eta, bueno, urrengoa behitu beharko du. Zure hirugarren finala binaka, ez duzu txapela lortzarik izan, baina hortxe, hiru final binaka. Bai, eta pozik, ez, nik uste txapelketa bikaina indula, gaur ez du gozatu kantxan, hori zen gure asmoa, baina, bueno, olako egunetan, ba, bueno, zaila izaten da olako bigote baten kontra gozatzea, eta, bueno, dena eman du kantxan, azkenen arte borrokatu, eta, bueno, esan dutena, behak irabazi due, ikaragarri jokatu be, serio jokatu be, eta, bueno, behak die txapeldune. Egin duzun txapelketak dena den merezi du ospakizuna? Bai, ospatu garra dago, ez, egun bat, azkeneko egun hau ez du esan duten bezala gozatu, baina, bueno, txapelketa bikaina indu, eta honea jatzea gauza handia izan du, eta lanen segi beharko du. Buruz burukorako, iaztuzu denborarik izango prestatzeko? Bueno, segi uneldu da, ez, eta, bueno, aldun bezala prestatuko du, hor mutila hondik ditu kontra, baina, bueno, usaiatuko ba, gure jokua atatzen, eta uste maldin badiue ba, borrokatuko du. Ez dugu zalantzarik, eskerrik asko baina, zorionak. Buruz burukoan murgildu beharko du bete-betean orain Leitzarrak eta gainerako ere bai, jakina. Reyes Azkoitia ere ikusi dugu kantxara jetxi dela Beñarrezustaren pilota irakasle izana Azkoitiko urtea Gabaserrikoa, Martiri eta Uzokoa eta makina bat ordu sartu duena Beñatekin. Ofizio hau, ofizio sorgin hau erakusten, Mikel Larunbe, aurrera. Hemen da bai, Mikel Larunbe, gainera jarraitzaile zinguratuta, oiuka, Mikel Larunbe, animatu nahian. Ez da posible izan, Mikel? Geurrez. Pentsatzen eban egizan maia hobetsu emango nabela, ezin izan dut geurre, eta, bueno, kriston penaz, nik uste oinatzek, besti be bai, baina oinatzek askoz behegia merizagoen gaur eta bueno, gero eta baitu, gaur batez be, eta bueno, bera txapeldu handi bada, txapela falta zaio gaurko egunien, eta ezin izan dut zete behar bezala lagundu, eta pena handi dena horregaitik, ez ezotelako nire maia emon. Zenolako sentsazioak izan dituzu kantxan, hasieran urduri edo? Bueno, hasik eran pelota batzu faio dutez, baina pelotan eta nahiko, pelotan nahiko ondo ateratzen jaten den eskutik eta, baina gero gozaudo danak ere, gora joan jatez, eta beste batzu bera be, eta hortik aurrera inkomodo, ezin jarri pelotara, eta ikusten zen oinat jokatzeko zegoela, ez, baina ezin zan dutzen lagundu, ez naz ondo jarri pelotara, eta hortik aurrera beti behartu eta ibili naz. Hala ere, tanto bakar batera egontzarete, 12 eta 13, partida erdian, leian sartuta zendeten. Bai, hasik eran naztean ikut, desentein, leian sartuten egun gara, ze, bueno, nik uste rezusta bezala oso komodo hasi, Irribarria baten bat zaila doa, eta oinatzetan bukatzeko zeuen, eta, bueno, horre aukera aukidugu, baina, bueno, nik gaur zaila dut, gaur nik adugu partiu, eta, bueno, denak ikusi dugu, ez? Pena handie, baina, bueno, indako txapeketa azguzture, da, bueno, afizion aldetik ezin azke jau, eta, bueno,
dana merezi dabe ezin izan dutzet eskaini eure merezi dabena, da horregatik pena, baina bueno, lanean jarraituko dugu beste olango beste egun batzuk bizitzeko. Orain dela lau hilabete, txapelketari hasiera eman zenionean, debutaria, pelotari berria, gaztea, oinatzekin, eta gitze amets, hau ametsa zen, hemen egotea, eta begira, eh? Ametsa zen, eta firmako nune txapelketa zikeran, ba hori, onaino heldu eta partiu txarra batitea, baina behin, ona heldute konturatu naz txapelketa bat, historia moduko bat dela, oinatzegaz bizi izan duan historia bat, eta ba, berak merez izan dugu txapela, eta azkenengo unian ezin izan dutzet behar bezala lagundu, behintzat, amaiera arte ezin izan dutzet, ba, ezin izan dutzet borrokari eutxi, eta pena nagusi horregaitik, ez? Leia, ezin izan dutela nahi beste lehiatu. Bueno, dare, horrelako egunak onak izaten dira, ez, gaztentzat ikasteko? Bai, bai, asko ikasiot, txapelketa honetan, eta segiko ikasten, asko ikasteko lan asko aurretik, eta, bueno, ba, betiko ilusio beragaz jarraituko, ikuste dut lagunek eta herriko jendea eta ba, nire zigon diesela, eta bueno, ba, segit, horrek ilusio ematen dut, eta segiko lanien maitza hona lortzeko eta beste aberria beste txapelketa batek jogatzen doan, eta maia hona emateko aukera doan. Antxe pasada mendiko inaz, Bengoetxea keinu bat egin dizu joateko, gero alare, nahiz eta galdu ospatu egingo duzu ezta? Ah, bai, bai, horre ospakizun egune da, pena ba hori, ba, indago partide, baina gero final bakarrik ez txapelketa be ospatuko dut, eta hori behin bida, ez? Kontuan hartu bida finala dela, eta bueno, naiz da txarto jokatu, ba, pena handina nik hartzen dut, hasi que bueno, honen gri buelta harin eman gotzet, horretako lagunek eta jendie ez da tespalteko, eta hori, bueno, hori da garrantzitsuena, eta gaur celebrazio egun izango da. Eskerrik asko, eta animo, Mikel. Vale, eskerrik asko, zeu. Finala galduta, eta berak daukanik eman gabe geratuta, pena izatea normala da, nola ez daba izango, ala behar du gainera, galdutakoak min eman behar du hobetzen jarraitzeko, baina ikuspegi pixka batekin begiratuz gero lehenbiziko txapelketa aurretik zenbat estelar zituen bai jokatuak, lehen mailako estelarrak oso gutxi, eta eman duen maila ematea gora berak izan ditu txapelketa, baina jokatu duen eta ikaragarri ere jokatu du, eta mutil hau lehen mailara iritsi da, eta gaur bere mailari erakutsi ez darren, ikuste txapelketa erra jokatu duela, eta gainera ba, bere adierazpenetan, eta kantxan erakusten duen jarreran, eta ikusten da zenolako heldutasuna duen, benetan mutin garbia zintzoa, eta inguruan jarraitzaile asko dituena, hori ere irabazia izaten da. Hemen dituzue, estatistikak, airez bakarra egin du Ikerrek, bost egin ditu Bengoetxeak. Hormabikoaren bitartez tanto pana egin dute aurrelariek. Atzean egindako bi izan ditu Ikerrek. Orotara lau egin eta lau galdu Ikerrek, zazpi egin eta hiru galdu Bengoetxeak. Atzelariek berriz, Beñatek eginik ez du izan, galdutakoak bi izan ditu, Larumek berriz egindako bat izan du, eta galdutakoak asko baitira, ikaragarri baitira, amabost. Larunbek egin duen bat hori, atzean egindakoa. Pilotaka da, bikainaren bitartez. Laureun eta berrogeita bi pilotaka da, gehien Larunbek berak, egun da hogeita amairu. Normalean seinale txarra izaten da, gutxien Bengoetxeak, laurogeita lau. Ahalik eta gehien sartu da, baina aleren nahi baino gutxiago, ordu bete eta bi minutu terdi iraundu partidak. Eta hause da emaitza jaun andreok. Hogeita bi eta amalau irabazi diete Bengoetxeak eta Larunbek, Donostian jokatutako final erdian izan zen emaitza berberaz. Orduko distirari gabe izan arren, eta aurtengo txapeldunak Irribarria eta Rezusta Gipuzkoar gazteak, eta Peñaten irakaslea aipatu dugu arestian, Reyes Azkoitia, izen bereko herrian jaioa, eta uste dut hortxe duela Elena kondoan. Alaxe da, Xabier, begira, nik uste dut gaur pilotaleku honetan jende asko eta asko dagoela pozik, baina ondoan dudan emakumea baino gehiago zaila. Nioen Reyes, zorionak zeuri ere, pozik jende asko dagoela gaur Bizkaia pilotalekuan, baina zuaina gutxi. Zenbat aldiz azken urtetan entzungo ote zenuen atzelari ezkerrak honek ez du balio profesionaletan jokatzeko, txapeldun izateko. Atzelari ezkerra txiki-txikitatik izan duzun mutikoa txapeldun, Reyes. Ba bai, oso politia.
askotan entzun dugu, eta, bueno, baina erreke erre. Ni beti beinati izaten izan, zukera bakin nuen. Bixetan eskubize lan du biozu, baina zu nahi duzun lekun jokatuko zu. Neri itzin balio, eskerti bat atzin ezin dala. Ze, konparaketak egiteko, bere moduko eskerti bat ez talako egon. Orduan, etzien balizio, eta ni beti garri neukan. Ni ikusten duen atzetik asko zobeto, eta galdetzen mazien, ba, baina beti bere eskulatzen duen. Nahi da, jende batek pentsatzen zuen, ni nintzela obligatzen izola, eta puto iriek neukela neri, nik eta kasu egiz egiteko, eta jokatzeko aurrelarik esan dakuk eta badi behai. Baina, nik azpimarra nahi nuke bere gurasuen jarrera ere, areke entzungo zuten, eta sekule estie be, zehau, horrei, zaurrutik ipinik ez da hobe. Sekule ez dizan, eta hori nahi nuke azpimarratu, ze askotan gurasue sartzen da igual, geixegi, eta hemen ikusi da garbi, gurasuak libre lagatare pelotaixe erten dula. Eta gaine erakutsi du, gutxi itzein eta asko jokau eitxeula. Ze final honeako egon dan, eskan bila pelotaikik, nik oinatzi izango nixoke, errepasatzeko bideua, eta ber nundien, pelota aukeraketeko egin, larunbek a medio brazo jota errebotea etorzin pelota horiek. Eo zer gauze esatik iztula balio. Reyes, txapeldun bakarrik ez, binakako txapelketako pilotaririk oneraren sari ere etxera eraman du. Gira harri izan da, hori izan da, bueno, hori unzurdo no puede ser zagero eta gainetik onenan sari, hori izan da, la, bueno, kristona, ez dagoa itauket ditzik. Bueno, ba, zuri ere zorionak, benetan Reyes bihotzez zorionak, eta orain segi gozatzera denok elkarrekin, mila eske. Bueno, eskerrik asko zuei, eta nik aitea unai nuke lan hone, hone pelotari honen atzien oin, ez ni, baizik eta jokin etxan izen lana dauela. Hori nahi nuen azpimarratu. Hortxe gelditzen da. Eskerrik asko, Reyes. Zuei eskerrak.